Gaur, 2025ko urriaren 25ean, Gernikako estatutuak 56 urte bete ditu. Nafarroako anbejoramenduak berriz, aurten bete ditu 53 urte. Data honetan, Euskal Herriko ezker independentistak gure marko juridiko politikoak eguneratzeko beharra dugula agerian utzi nahi du berriro. Amaiurretik egiten dugu, zatiketa administratiboen eta ukazioaren gainetik. Gure izateko arrazoia bizirik mantentzen duen nazio baten erresistentziaren simbolo den honetatik. Izan ere, efemeride hau herri gisa dugun beharraren egiaztapena da. Autogobernuan jauzi bat eman beharraren egiaztapena. Une hasi eta ziurgabe honetan, eta argiki urria den marko juridiko eta politiko baten aurrean, autogobernuan jauzi bat eman beharrean gaude. Nafarroako Foru Hobekuntza eta Gernikako estatutua ezinbestean eguneratu beharreko marko juridiko eta politikoak dira. Gure autogobernua, gure foraltasuna berritu behar ditugu, haien eraginkortasuna indartzeko. Espainiako estatuak gure autogobernua behin eta berriro urratzen, higatzen du, eta egoera hori lehen bailen gainditu behar dugu. Atzerapenak, injerentziak, ohiko praktika bihurtu dira, eta guk uste dugu apaltasunez, baina irmo, herri honek eta bere burujabetzak ezin dutela gehiagorik itxaron. Orain da unea. Gure esku dagoen botere politikoa berreskuratzeko unea da. Eta garai honetako erronka handiei, klimatikoa, linguistikoa, digitala, migrazioarena eta eskubide eta askatasun berriei dagokiena aurre egin ahal izateko tresnak eskuratzeko unea. Erabat sinetsita eta konbentzituta gaude ez dagoela etorkizun hoberik subiranotasunetik eraikitzen dena baino. Euskal nazioaren eta hemen bizi eta lan egiten dugun persona guztien oparotasunaren zerbitzura egongo dena. Guk ez dugu inor baino gehiago izan nahi, baina ez da gutxiago ere. Legitimoki dagokiguna besterik ez dugu eskatu, eta atzera egiteko ez gaude prest. Erronkak aukera bihurtzeko unea da. Burujabetzan aurrera egiteko unea da. Ezin egona itxaropena bihurtzeko unea da. Euskal Herriak gure herriak historikoki izan dituen aukera guztiak baliatzen jakin izan du gailurrerantz aurrera egiteko. Gaur, beste urrats bat eman nahi dugu Euskal Errepublikaren zerumuga horretarako bidean. Pertsona aske eta berdinen errepublika horretarako bidean. Horretarako, herri honek harro senti dezakeen altxorrik baliotsuena du, bere jendea. Gaizki deituriko transizio hura gertatu eta 50 urtera, garen bezala aitortuak eta errespetatuak izateko apustua egiten jarraitzen dugun persona gara. Bere patua askatasunez erabakitzeko eskubide osoa duen herria. Gaur hemen bildutako EH Bilduko hautetsiok, datorren azaroaren 22an Bilboko kaleak betetzeko deia egiten dugu. Burujabetzarako bide hori elkarrekin egiteko, une historiko honen protagonista izan nahi duten milaka pertsonekin batera.